Eguardion, eguardion izinu oso. Benetan placer bat da, gaur hemen egotea. Lanbide heziketaren inguruan lanean gabiltzan edo zabiltzeten pertsonen artean. Oso foro interesgarria eta etxekoa dela esango nuke. Benetan, placer bat. Ezin dut utzi eskapatzen aukera hau, itxiera aurretik, minutu pare bat. Ezin dut utzi eskapatzen aukera hau, gure sistema, gure proiektua, Euskadiko Lanbide Heziketa proiektua, zuekin partekatzeko. Decía que es un verdadero placer compartir. Plazera da, esaten nuen bezala, egun hauek partekatzea, Lanbide Heziketaren inguruan lan egiten duten pertsonekin. Asko gara, ez bakarrik sistemaren parte garenak, askoz gehiago gaude. Baliatu nahi dut aukera hau, itxiera hau, kontatzeko zer egiten dugun, zein den gure proiektua. Aurreratzen dizuet gure leloa, Lanbide Heziketan dela, Lanbide Heziketa pertsonen eta gizartearen zerbitzura. Eta pentsatuko duzu, gizartea pertsonak dira, errepikakorra da, baina ez, guk horrela jarri nahi izan dugu nahita. Ze pertsonak bakarrik aipatuko bagenitu, ulertuko genuke, ikasle ez bakarrikari garela, gure ikastetxetara datuzten personez, baina guretzat askoz ere gehiago dago hori eta gero gizarte gisa ulertzen dugu, ekosistema baten zati garela eta hor parte hartzen dutela elkarteek, udalek, enpresek, noski. Eta horregatik, leloan, hor pantailan, ikusten duzuen bezala, ez dut bakarrik gizarteaz edo bakarrik pertsonez hitz egiten. Eta gainera, enpresa ehunaz hitz egiten ari garenean, batez ere orain bizi ditugu mugimendu guztiekin, agian hitza aldatu beharko litzateke eta beste eren bat erabili munduan gertatzen ari dena islatzeko, arreta jarrita enpresa ehunean. Horregatik nahi nuen hau azpimarratu eta gure leloa hitz egin nahi nuen hemen lehenengo gardenkian. Eta hau esaten dut, seguretzat Lanbide Heziketa binomio zati ezin bat da. Guk pertsonei eskaini nahi diegu garatzeko aukera bat, eskubide bat da. Nahi diegu bizitza plan bat egiteko bidea eman nahi diegu, integrazioa, inklusioa. Queremos ofrecer a las personas. Nahi diegu pertsona guztiei eskaini, ez bakarrik gazteei ikasleei. Eskaini nahi diegu aukera bat aurrera egiteko, bizitzan aurrera egiteko, gaitasunak eta trebeziak eta balioak eskuratzeko, beraien bizi proiektua eraikitzeko erramintak izan ditzaten. Baina enplegagarritasuna ere eskaini nahi diegu, irtenbide profesional bat, merkatu bat baldintza honetan. Eta hori oso garrantzitsua da. Horregatik esan dut binomio zati ezin bat dela beste hanka, enpresa ehuna da, enpresa ehunaren zerbitzura ere bagaude eta eskaini nahi diogu ehun horri, eskaini nahi dizkiogu pertsonak lehiakor izateko behar dituzten pertsonak lehiakor izateko beharra dugu. Behar ditugu pertsonak, gaitasunak dituztenak eta balio erantzi eman, talentua eman, enpresek behar duten talentua. Horregatik, leloan, aipatzen nuen, zerbitzura gaudela, gure taldeak ulertzen du zerbitzura gaudela, gizartearen eta pertsonen zerbitzura. Eta hauxe esan nahi nuen lehenengo gauza. Enpresei dagokienez, aipatuko nuke baita ere, sistema... Enpresei eta enpresekin elkarlana pertsonak trebatu eta ikastetxera enpresara eramatea baino gehiago da. Es más que proveer a las empresas de personas con las... del proceso de aprendizaje. Ikaskuntza prozesuaren zati izatea da. Enpresak ikaskuntza prozesuaren zati izatea, ikaskuntza prozesu hori egokiagoa izan dadin, eta arazoen zati ere izatea, eguneroko arazoen zati. Ze oso interesgarria da, oso interesatzen zaigu enpresa egunak arazo horiei konponbidea bilatzea. Kontatu nahi nizuen nola egiten ditugun gauzak. Gaur entzun dugu
entzun ditugu 11 gauza, ez dakit, badagoen gairik, konturik, gure gaur jorratu ez denik, gure kezkarik gaur jorratu ez denik. Baina kontatu nahi nizuen nola, labur-labur. Esan zein den egitura. Trebakuntza integraleko sistema bati buruz ari gara. Urteak daramatzagu, urte asko, pare legin taldi baino gehiago daramatzagu, lanbide heziketa sistema integral baten alde lan egiten. Eta zer esan nahi du horrek titularraz harago? Lehenengo esango nuke zer den integrala guretzat. Guretzat sistema integral batek eskaintzen dio gizarteari garatzeko gai garen guztia. Ari gara esaten lanbide heziketako zentroak ekosistema baten zati direla, eskualdea da, ekosistema, provintzia, intentsitate maila desberdinak daude, baina ekosistema baten zati gara azken finean, eta erantzunak eman behar dizkiogu ekosistema horri, eta ezagutu egin behar dugu, zaindu egin behar dugu, eta tresnak sortu behar ditugu ikastetxeetan, informazioa jasotzeko eta erabaki egokiak hartzeko estrategia bati jarraituta. Hori oso garrantzitsua da gure zentroetan, zerbitzua da. Para todos y para todas. Eta guztientzat. Hitz egin dugu, emakumeak nola erakartzen ditugun lanbide heziketara, seguro nago hobeago egingo dutela lanbizetara, eta nola erakarri sektore industrial eta seguro nago sektore industrialak hobeagoak izango direla emakumearen, emakume gehiago etortzen badira. Hori garrantzitsua da. Ez dugu inor kanpoan utzi nahi, eta hori esan nahi du baita ere integratua izatea. Integratua esan nahi du baita ere, garatu berditugun ezagutzak eta las competencias, habilidades que tenemos que desarrollar. Lerrokatuta egon behar direla enpresek behar dutenarekin, gaur behar dutenarekin eta etorkizunean beharko dutenarekin. Integrala da niretzat horixe. Nazioartekotzea, ekintzailetza babestea, berrikuntza, ikasteko, esan nahi du berrikuntza etei laguntzeko, akonpainamendua enpresentzat, sortze prozesuan, garapen prozesuan, eta integral hitza ez da inoiz amaitzen. Seguru urte batzuetan premiak desberdinak izango direla. Azken urteetan inklusioa garrantzi handia hartzen ari da, duela 10 urte baino garrantzi handiagoa dauka. Sistema de formación integral, la segunda palabra clave es la de sistema. Oso garrantzitsua da niretzako sistema hitza lantzea eta garatzea. Os hemos movido en autobús, algunos, Asko hemen bizizarete, beste batzu etorri gara autobusez, hor daude mendiak, tunelak, hor daude Euskal Herrian konturatuko zinetenez, aranak ditugu, ibaiak ditugu, ordu eta erdi behar dugu punta batetik bestera zeharkatzeko, baina gure orografia komplexua da, herriska asko daude aran desberdinetan, enpresa txiki asko dago, eta ertainak, eta trebakuntza zentro ikastetxe asko ere, bai. Hau da, erakunde txikiz osatutako ekosistema batean gaude, eta erakunde txiki horiek askotan mundu mailako liderrak dira, eta guretzat horrela jarraitu behar dute izaten. Horrek nolabaiteko pertenentzia sentimendua ekartzen du, ezagutuko duzue Euskaldunon pertenentzia sentimendu hori, eta horrek baditu bere alderdi positiboak, harrotasuna, jarrera egokia, baina zailtasunak ere baditu. Erronka handia denean, batzutan zailtasuna dauzkagu, no? Dificultades para invertir, inbertitzeko, berrikuntzan lan egiteko. Hor, 500 bat ikasle dituen ikastetxe batek nola helduko die egungo arazoei guztiei? Zibertasuna, hainbat gai landu behar ditut. Orduan ikastetxe batek nola helduko die gai hori guztiei, ez? Dauzkan
zentroa ikastetxea txikia baldin bada, irakasle bakoitzeko 3 proiektu eraman beharko dituzke, horierik gehiegi da. Euskadin gai izan gara elkartzeko, klasterren bitartez, elkarteen bitartez, enpresaren erronkei erantzuteko, eta jarraitzen dugun estrategia bera da, elkartzea, sistema bat sortzea, erronka horiei erantzuteko. Elkartze hori duela zenbait urte hasi zen eta martxan zegoen dagoeneko 2005ean teknika sortu zenean. Teknikak horixe irudikatzen du. Teknikak, hementxe, transparentziarekin hasi naiz. Hor 3 zuzendaritza daude, hor baitare xede bat, zertan ari gara lanean. Personak trebatu nahi ditugu, ikaskuntza prozesuan zentratu nahi dugu. Gizarteak behar dituen gaitasunak izango dituzten pertsonak behar ditugu, baina eraldaketa digitala ere lantzen ari gara. Eta lantzen ari gara baita ere beste gauza bereziago batzuk, ez? Nola lagundu prozesu desberdin bat edo laguntza desberdin bat behar duten pertsonei laneratzeko adibidez. Eta bizi proiektu bat eraikitzeko. 3 entitate, IBAP, Teknika Italen, beraiek laguntzen digute sistema hori kudeatzen. Horregatik da gain garrantzitsua guretzat sistema. Sarean antolatutako erakunde batzuek, guztiontzako zerbait garatzea. Ni 98an hasi nintzen gaztetxe batzuekin, proiektu jakin batzuetan sarean, eta hori da baita ere gure ezaugarri bat, eta hori horrela izan da, ezinbestekoa da sare hori gaur egun zabaltzea mundura, zabaltzea Europara, eta horregatik topaketa hau nazioartekoa izatea. Baina benetako protagonistak, guzti hau esaten dugunean, donde suceden las cosas realmente. Non proiektatzen den, non transferitzen den, potentziala non erabiltzen den, hor protagonistak 184 ikastetxeak dira, Lanbide Heziketako ikastetxeak, 60 zentro integratuak dira, filosofia lantzen dute, eta beste 14 Lanbide Heziketako zikloak ematen dituzte, baina oraintxe bertan ez dira zentro integratuak, ikastetxe integratuak. Eta horietatik, gure orografia berezi honetan, ze Europatik gero eta gehiago bidaiatu ikusten dugu ez dela, hain berezia, leku askotan gertatzen dela, ikasleekin, gizartearekin lankidetzan, enpresekin, lankidetza horrek ematen digu beste ezaugarri bat, kapilaritatea, enpresa bakoitzera iristeko gaitasuna. En cada pueblo, en cada valle y en cada comarca. Herri guztietan, bailara guztietan gauzak gerta daitezen. Hau da, ikastetxe askok biltzen dituen sistema bat, eteetatik gertu dauden ikastetxeak, haiekin gertuko harremana dutenak, pertsonengandik, familiengandik gertu dauden zentroak, ikasle bakoitzak ezagutuko ditu hor lan egiten duten pertsonek, eta sare honek ematen digu kapilaritate hori izateko aukera, eta hori ere interesgarria eta zer garatzeko. Prestakuntza, noski, ekintzailetza, ez bakarrik enpresai laguntzeko enpresak sortzen, baizik eta beren bizitzan eta lanean ekintzaile izateko, berrikuntza, lehiatu nahi badugu eta balio erantzi handia izan nahi badugu, sektore berrietan sartu behar gara, eta ahalik eta azkarren erantzun behar diegu premia berriei, eta gai izan behar dugu besteek ezin dutena egiteko. Hori abantaila bat izango da guretzat, eta erronka handiei sarean heltzen badiegu, nazioartekotzea ekarriko dugu horrek. Horregatik nahi dugu guztiaztuekin
partekatu. Zer bat da, foro honetan gaur hainbeste gauza partekatu izatea eta gehiago partekatzeko aukera izango dugu ere bai. Vale. Beste azkeneko ataltxo bat, saldu, quería compartir con vosotros en ese cómo lo hacemos. Nola egiten dugu, hor garrantzitsua da antolatzea, gauza asko jorratu ditugu, sistema bat gara, auzi horiei guzti erantzun nahi diegu, estrategia bat behar dugu, plan bat behar dugu, antolatuta egon behar gara. Plan hori da Lanbide Heziketako Euskal Plana, 2030 plana, honez, honi buruz hitz egiten du, eta gauza asko aztertzen ditu, eta egunean zehar aipatutako erronkei erantzun nahi diegu gure planaren bidez. Eta gainera modu antolatuan egin nahi dugu, hainbat eragilerekin lankidetzan arituta. Beraz, Lanbide Heziketako plan bat, baina plan horretatik 4 estrategia atera ditugu. Hauek gure estrategiaren barruan hartzen ari diren indarragatik. Eta horiek 4 dira, hasierako prestakuntza plan bat, hasi nahi dugu, eskaintza areagotu nahi dugu, zerbitzuak areagotu nahi ditugu, premia bereziak dituzen pertsonei arreta eman nahi diegu, aintzat hartzen dugu hemen, eta landu behar dugu irakasleen profila, eta ibilbide integratuak landu behar ditugu. Hau da, horrela behar duten pertsonei, 3 urteko ibilbideak eskaintzea, edo beren premiei egokitutako ibilbideak eskaintzea, nazioartekotze estrategia bat ere badugu, planean sartuta dago, baina garrantzitsua da, ikasten lankidetzan jarraitu nahi dugu, baina batez ere Europarekin nahi dugu jarraitu, Europako politikei erreparatzen diegu asko, politika horien zati izan nahi dugu, haiengandik ikasi nahi dugu, digitalizazioa hitz egin dugu, zer gertatuko litzateke, bihar internetik izango ez bagenu, digitalizazio plan bat daukagu, agian Europan ez gara lider IKT teknologien garapenean, baina haien erabileran lider izan behar dugu eta etekin atera behar dugu modu responsable eta seguruan. Hemen ari gara zentroen egiturez hitz egiten, zentroa ikastetxea bera IKTen erabiltzailea da, irakasleen trebakuntza, prozesuak, ikasleak, eta orientazioa zere hitz egin dugu gaur. Nola erakarri pertsonak ez bakarrik Lanbide Heziketara, baizik eta Lanbide Heziketaren barroan premia handiago dutenengana, edo baita ere aukera gehiago eskaintzen dutenengana, ez? Hori binomio bat da esaten nuen bezala gure planaren barruan 4 estrategia, eta horiek partekatu nahi nituen zuekin amaitu baino lehen. Eta amaitzeko, topaketan hau izten joan behar dugu, eta eskerrak emateko garaia iritsi da. Eskerrak, bereziki hizlari guztiei, Steven, Don, Lalek, denei. Eskerrak, hemen partu hartu izana, plazera izan da, guztiak esan digute baiet, gonbidatu genituenean, ez? Eta badakigu horrek zer dakarren bidaiatzea, etortzea, beraz eskerrik asko. Baita ere, bertaratu guztiei, bertan ona etorri zareten guztioi, badakit, beste herrialde batzuetako pertsonak daudela hemen, interes handia zutela hemen egoteko, areto honetan egon nahi zuten, eta badakit zuek ordezkatzen dituzuela erakunde garrantzitsuak, interesgarriak, zuekin lan egin nahi dugu, ezagutu nahi zaituztegu. Aukera izan genuen lankidetzan aritzeko eta hitz egiteko atzo goizean, gaur arratsaldean ere hitz egiteko aukera izango dugu, hainbat gune zentro ere bisitatuko ditugu, eta bihar
aukera izango dugu lan egiteko, bueno, lana dena da lana, baina landu halko ditugu praktikan lantzen ari garen proiektu batzuk. Guretzat garrantzitsua da zuekin lan egitea. Aukerak bilatzen ari gara zuekin lan egiteko. Eskerrik asko etortzeagatik. Ez dut dukatu, sentitzen dut. ¿No? También participantes. Baita ere beste autonomia erkidego batzuetatik etorritako pertsonak, elkarrekin lan egiten ari gara, sistema hori garatzeko. Eskerrik asko etortzeagatik eta gurekin partekatzeagatik eta pertsona desberdinak. Also say that there are a lot of interesting people. Ikastetxetako pertsona asko dago gaur hemen, agian, beste ariketa bat egin genezake jakiteko ze interes dagoen sortzen ari diren proiektuetan. Hori bihar egin ahalko dugu, une ona da. Badakit ez dela egiten normalean, bereiztu ikastetxe jakin batzuk, baina gertatu da, antolakuntza honetan ikastetxe batzuen ikasleak lagundu gaituztela. Eta nahi dituen aipatu zuen baimenarekin. Lasai Irungo ikasleak gurekin ondia lagundu digute, Nazaret ikastetxetatik ere bai, Meka ikastetxetik ere bai, Txurdinaka ikastetxetik ere bai, Elorrieta eta Bidebieta ikastetxeetatik ikasleak egon dira bizkatzen laguntzen. Hemos tenido alumnos de estos centros pues ayudándonos en la antolatzen lagundu digute eta hau abantaila bada eta bete behar bat ere bada, ikasleak hemen izatea, gurekin ikasten ari direnak. Abantaila lagungarria delako eta bete beharra, gure bete beharra delako beraie laguntzea ikaskuntza prozesuan. Hau guztia esan da, azken eskerremate bat ekitaldia antolatu duten pertsona guztia, izakizu ez zer nolako lana den, nahiko nuke azken txaloa haientzat izatea. Gaur arratsaldean bisita gehiago ditugu, beraz gozatu, baita bihar ere bai, eta aprobetxatu networkinga egiteko, eta ondo baderitze zue, amaitutzat emango dugu topak eta hau, eta eskerrik asko guztioi.